Garrantzitsua da bere bizitza aipatzea, ze 21 urte bizirik egon zen. Mikelen kotxea atzera gelditu zen. Lankideak esan zioten begira, hiru kotxe gera gu bilok, eta orain hirugarrena etorriko da. Ikusi zutenean, esan zioten begira hori da. Bere relatoa da, saltatu intzan kontrola, eta hasi ginen tiroka egiten. Denak tirokatu zuten. Seinalea eman zuna gelditzeko ere, horrek ere tirokatu zuen. Seinalak ez ziren ikusten, erreflektante ez duten eraman, eta gaina kotxearen argazkia daude. Hau zeukaten oinarrizko gauza badala impunitatea. Mediku batek berak ikusi zuen eta horregaitik handakigu 18 tiro zituela. Funerala bukatu, ateratzerakoan, garratxi bat bota gendun. Zezegon, lehenengo hilara bat zegon, de ultraderecha, pipakin zeuden ere, eta gero horren atzetik, baina ez dakit zenbat polizi zeuden. Jo zuten, zarra, gaztiak, kumeak, haudun zeudenak berdin zitzaien, jo. Garrantzitsua da bere bizitza aipatzea, ze 21 urte bizirik egon zen. Zerbait egingo banu, izango da beti memorialistekin eta gizarte zibilarekin. Garbi daukat nor dagoen gurekin eta nor ez dagoen gurekin.